Ni eskolan hasi nintzen, uste dut, 6 urte itxeko edo hortxe goxe baten hasi zen Joan Gorriko hasi zen goxiez, da ni arratzaldez. Hori behizin daurun duket. Eta ni haintxe eskolan nengola etorru zen patxi garotzabe, zartu zen, akorten maizu txikixek, atimar anexik arriban, eta Josemari gala Feliciano arriban, da hankan ingeuztxun atean kontra eta tirek hazin zartu barri maizu txikixek, hori akortena nire eskolako lehenengo egunetako anegota señorrek. Eskoli bezan gainera, lehenengo zartu nire eskolara, eta gaur egingo jubileun etxik dana ate kanpoko batetik sartu, eskumetara egotu zin neskak eta eskerretara gu gote ginen, mutilik gote ginen. Da, egu esan, sartu erbatera egu esan denak, pupitriek, binakako pupitriek egu esan, da topin eskerretara esan degun eskilian azpixen egu esan, pupitri luze batzuk. Pupitri luze batzuk, da gu ane gote ginen. Ane jartek nio esan gu txikixenok. Da, pupitri onditxetan gote zin, zahartxo eguek. Da, pupitri onditxetara etorro zen, Luis Orubixe, hain zuzen geroekin txue, eta guaz elikile, alkarren gainera. Da hori ikarri ban anaiziek, Juan Josek. Juan Jose behil nintzen, gero kantzerra zebiltzen, aurtik biltzen. Da, harreko gote ziren, pupitrien, da egu esan, bakotxak eurun jokin tinterue. Da plumia zidazten eben. Da egu esan du tinterek, bera heltzen jakin beze. Eskolian deskribapena hori zen, ez da kampuen eguen zera, komune, guri eskerretara, neskena eskumetara, gero egun kulturetxien handeuen eskliaren, gerrak ez egu zen. Azan, gero, kanpara juntzi zeinan, eta erlojuek behitxutean, ibiltxe ginen denbori pasau ezin da. Eta, eskola juten zartzen zazeni, bat ematen txoten da, zure inguruku, miskat dorberai lagundu, edo haintxe inguruko zera, eta Valentin Lakazan, nire usuak eta hartzen kontra, zu haintxe, Valentin ondu nire onda, hori detailik. Gero zartu ginen beste eskolara, ayuntamentuan azpide, ayuntamentu egin benien. Da lehenengo liburue, behizin da horren duket. Untxebe, Arraiaz zan liburua. Onako kodarnotxu bat zan, horrek itxiku, Arraiaz, izen buruagaz, da zabaldu horrexeta, A, E, I, O, U. Letra handutxekin. A, E, I, O, U. Da ero, hartzen zanen nastetan berbak. Igulde, to, ma, ta, te, ti, to, tu. Urengo, ma, me, mi, mo, mu, te, hola. Da ero, urengo horrialde baten agertzen zanen, tomate, koño, hori bak izan. Tomate bat, zuri bat zein zan. Tomate bat, tomate, koño, hau bak izan. Horrengo, kasa, etxetxu bat, tximinitxea eta urte, tximinitxean keie. Koño, hau bak izan. Horre zin niredekoz, eskolan lehenengo entendin nua zan, erdal berbak. Tomate da kasa. Hori liburu barriro ikustu eukirik ondola urte batzuk Bilbon, Feliz Serrano ikastetxien, egin urte urruen edo osuatzen eben, da nahi zen preparadute zerak, denak paperak eta liburuk, eta aipat dioz, bertan, Arraiaz liburua. Mek hauen, txate hori azten, Arraiaz, leheneko liburua. Da gero apurka unien erdera zikestena, enten ditzen da besti eta. Gero, asko lantzen zen beharretxun, matematikaz da geometria. Ikizte zeitziko hori asko lantzen zen. Hau literatura, ozenetuna erderazko poesiak eta horrek gitxi, bajel pirata hori, akorten horregaz. Baina geometria eta matematika eza, asko. Instituture junien nien beste batzuk bentxezin guaz, trotzia guazan, da izkuen zarrerako ingreso examini izkuen, da directamente segundura behaldu gino zen. Matematika zemaneketein fenomeno, oin. Geografia Espainia, 0. Frantzesa, 0. Hori hemen ezan lantzen. Zenbat urtaz izkizkude? Hamaik urtaz. Gu berandua joinen. Ia institutu egin eta gurasu alkartu zin, antolatu ezan autobuseko. Beste batzu markinak jute ziren, ja antolatu zen markineko laboralera edo institutu autobusek eta antolatu ziren. Hamaik urtaz. Eta liburu ziren, hasiera baten zin, geometria da aritmetika, liburu diferentiek. Da gero, torzen enziklopedixak. Enziklopedixan ja dan aztetu dut zen. Hasi, historizie, literaturie, geografizie, matematikasa, aritmetikie, da religioie. Hori zen, liburuek erabiltzen gentzena bertxuek eskola.
Eskolan sartu aurretik, zen biak izate zen batean? Zigin du. Etxe bultan, basi, etxe bultan ibili. Bueno, zigin ibiltzen, esan nio da prakamotxakin, eta nazeran zan. Ez egitxek gendun, ni akortena, akortena egoriaz, baina urtiaz ez. Da kontzu 3 urte ineku zen, mindik. Soluen horrentzu leheneko zengo zen, itxe horren. Atzatik itxe da ama zeriztegi zer errementxa izango zen. Tio Oshima itxean naizi horretik bultan da ni itxe horren itxuri deunez. Ni akortena, lekuaz akortena itxuri behizin horren dut. Han laurantzan, zera kalbone o solo albo bentsi zerien laurantzan da ni haintxe, da hane patxi de Nestor da honek, hane etxazin ibiltzen. Da, haitxe txotxo, ara kalbona jute ginen, trabazin nio izen zerien, despiste egiten zen. Behizik ikasik meri horrela. Kontra zanien, behizin horren ondo. Haitxe, txotxo, da lakon txotxo diara dutxu egin nien nik ospa. Haitxe, baina zein dugu, zera jodeu, beleuna ze sokile bat eta menizkoa portu ban. Basultora eta nahozan gara infesnio ekiban, da bar da, utxua akortena, ni araz akortena, eta bera neuri heldepotik heltean ibiltxe ginen erranka, eta 3 urte gineko zen. Ez dakinik egitxu bada, 3 urte gineko zen, posban gineko zen, ez dakinik. Zaten, urti behitxute agaxe, zein gendu, behitxe larra eta haintxe larrien bastar baten egon, egon etxe zut, haintxe egon da, hausun nibili, enreke arranekin nibili, da... Horren txekitxaztek biharri nintxinde? Biharra zein gendu, haintxe, gurasoen butan nibili. Biharra ez da nana ez, gurasoen butan nibili, eta haintxe, zaintzeko era bat. Eta eskolan sartu horretik Karal Sol eta Banderi... Nik ez dut olako ingo. Baina inspektori eta rendik? Karal Solen anaioti dekutena da, Don Emilio hori otxandu xoku da. Eta hareke kantak ere guztuen eskuzen guri. Eskola barrexen, entumentu pien. Eta akortena, ontxebe, kanta bi behizen erdugaz, bata da, nere gitarratxoa lagunde dalari, gerririk herri nabil, alaia bezlari, hori kantioi. Eta bestie, aieu gabaren zoragarri, hori haintxe, eskiz egin duen, erderaz egin duen ikasi. Eta nagortan beste ze kantaik iparrakiren bat boi zen zan, zer. Da, akortena, guan zen, nire umetxu, eta etorzen inspektoria. Inspektoria etorzen da, gana hurrien. Da, behitxut, Frankon burue. Beti norberei begire, nok zate ban hori. Beti Frankon norberei begire, nala baten batek zate ban hori. Beti da, geri behi kontru gero. Da, kurutzia. Da, etorzen inspektoria eta azten, azten ginen Karal Sol, ozteiz erkantan, da, zarrak zorze baek isen. Guk teutipez. Maixu eta Don Emilio gorri indean, ez zigortu da, ez gendun. Hori, neure gomutako, bere euskaldun esan. Kokote batzuk moteazioen, bela esan dakuk, eta abar, da hortan legezarreko esan, baina nik hori erenan bizi zen. Zigorrak, kastigur? Zigorrak, idatzi, ez tezin bider, agustu eta ingo, edo erderaz. No volveré a hacer no sé qué, erderaz, arna beste beri idatzi, eta hasi entregeu, eta holako xe eusak. Eta bela esan dugu bai, zoz ezin, bla esan dugu, hori bai. Hona hoxe esku eguzan berak, egun asko luzio egurta jatu. Zeran, bera euskaldun esan, bere ez, erderaz, klasik? Euskaldun esan, jantzi izan, musik, areke eskolan jo itxeban, eskolan zau baina elitxan, areke gukute ginen elitxara, egunero uste dut, zortzi ez da mestara, da bere ezten eskolan sartu uste dut. Han harmonio bada, han koruen, oin bajetu, lehen egun harmonioen korun eguzan organo onditxe, da hurrien harmonio txiki bat. Zu, hankakien da era jote ban, hona hoxea tzamarrin jote ban berak, harmonio hori edo organo gurutako. Eta bera bakixen, solfeo bakixen. Zeuri irakustetuen? Ez. Guk eskolan ez gendun, solfeoik eta holako zerik zer ikesten. Matematikaz da hoxe eusak, da idatzit, diktauek, hori bai, hori erderaz, bateko beta, besteko u eta la letxe, hori komak eta puntuk eta jute ginen, bai. Eta jolasak zeintzu zinzuenak? Guke, umetan, etxe bultan, lehen zautena pasatzen ibili.
Zera, bidin zertoro zen, urek eta presien eta ez da izlagote, bai izlagote, han ibiltxe ginen. Humetan, Enrik izan, nire eusoko guzti india beten dugu neguen. Da gero hemen plaza bultan, nire akortan zen adi pelotie, futbolin tamainu itxegen duen, gero bai, hasieran futbolin tamainu, pelotie, esko, programa bai, antzin hartu harri bat, horra hartu nuzun ibiltxe ginen. Hartu euren apea bat, eskoli egin eusela, eskola bartzi egin eusela gu eskola sarrien. Eskola barri pase gondun, plastik garbi egun. Gana eusen, arrexik eta hainbat egur de apea eta olako ontakin eusen, hartu horien trabestuetan ibiltzein eta hartu dut, baina gero, Elizbiltan, etxegen duen lapurkeo, ladrako ez da izan zen, enako hortan. Alboko atetik zarrean, zantzin bat atrapauta, entxe eukibidar eta olako zerak, kurike, pero kantoka. Kantoka itxegen duen, bai eskola zarreko ata izen, bai Elizpien, ata zarrean eusian lau kantoetan lau persona eta bat erdixen. Da beste laurik txanda aldatzen unibertsitatean da erdikuek leku hartu. Basiliakin lehintxek izatezen. Horrek. Neska eta mutil bai? Neska eta mutil, hortxe kantoka eta hortxe dizo zerzu, bestelan mek gauen akorten haze, neskak frontoien sartu igulde, aurratxu urten errekero eta sartu frontoien, zela gazarrik gutxen duzen, neska frontoien? Geu, frontoien geuri neskena ez behintzat, zela bronka gotezin. Horta ez, orduan neska eta mutilien, ontsu hemen gitxin azteten ordu gitxia. Da beste, jolasik olgetaik ez da, nik zer gendun, olgeu begitxia ez da izaten ditxekin. Bai, beste bat zen politxe, Elizpien, Elizien atzien, bedarra zera da, ez da, ondutxik, ez da, bedarra zera da, gero hormatxu bat. Da, orduan intzi biltxinen da, anezaten bedarrik gauten. Oin bedarra da, baina orduan zuen bedarrik gorri gautzen. Da, eitxe juten jaringenik eta dak, gero labanka, txirrrrr, hankabinin gainin jauzi barik, bat zen jauzi egin da taulopak egitzelak. Da, bueno, hori zitzen beste bat, urrengo ez da lauriri egin, txixi egin, da, atzapardin. Nik ez izan fetxek, eskola barraz izan izu. Fetxek ez nik izan, nik ez zazpi urteneko zela, hiru eta hiruen edo izango izan. Eta eskoli institutu? Txarto zaut, hiru eta hiruen ez. Bai, olak, bat hiru eta lau bosten. Institutuko amaitu zen emala urtaz? Gu instituture juinen, orduan zabaldu utzi markinen laborala, bueno, urtik egun laborala beste gaitanek zertzen ebana, horri bilizin berretxuar hauz nion dutxetan egibilizian. Gero ja, Don Julian eguzte odor beste zer bat etorri zen. Da, ara, nire zazokue gara juntzin Manuel Eskerra, bat emagitxa, nire zazokue. Eta gero, ondarru patxi garrotza juntzan, institutu zabalduen urtien. Urriko urtin, ja antolatu bezan. Patxi garrotza juntzan bizikletan institutura. Patxi garrotza. Da gero urriko urtin ja antolatu bezan autobusek, eta badinatik etortzen autobusek, eta gu ondarru ere juten. Trotexea, ni, mutilek, Jose Ramon Zapatero, ari gaztiuge, Arantza Zaitzar, Arantza Arramente Janeko, hasi ondarru institutura juten hasi ginen. Eta honek bat etxeko eskuntzara sartuta? Etxin behazkein eskuntza mota bat jasotzen? Bai, etxien, nik uste askotan ez dugule baloretan, baina etxien etxeko disiplini ez da, jai, jan, garbitzu, loein, disiplina bat, eguneko arautegi bat, errespetu, berba kontu zulan ez da esan bihar, edo ez da hori esaten edo hori, gure gurasuk asko zezkuen lagaten, euskera txartu esan eskero edo ondo esaten, hori barik holan esaten da. Hori zarri, hola gauzuntuen. Gero, akaso eskola munduen neuke gaur egun kontroletzen ezena da, igul gu eskolan genbizela, guri izlikito zuen jodeikun aritmetikean edo zer da metrokubiko eta zertako da metrokubikoak itxiko. Ume bat egitzak hori gorek.
Da ostera itxek etxeak jondekun, ikesizu haut, nosipeina. Metro kubiku, kubikazio zertan pagizut, barbolak honan eurtzen ditxe besti, liburtxu bat eta nahi usan kubikazio bestik eta holako gauzak itxek itxezuzan eri. Orduan, ikesten gendune esanguratu izen da izen edo balaixo garzi izen lehikela dala erakutsi nahirik, ezta? Hori parte batetik. Hola, anekdota batzuk, diakortena eskolan baten, hori jate sekule behazten. Nik zarri entzun da, zera, honek, Jose Baltxu, falta da, baina, harrek amek berkontete ban, da, nahi txebe Joseak, tonero egin, barreka egitxe ez zuen. Da, orduan, barrekian zirgofrenetxen neurtzeko, etxe bene radizioa hartu eta irubidera erun. Da, falta zana begire. Irubidera erun bertan zerien, okor espana jolan zala duztu eta. Da, akorten hori demonstrazioei, Don Emiliok eizkule eskolan, antxe aurri. Antxe behizien euren dekuet, Izak, argoitia, Izak Andramadizen semia, zartxu eta hartu neurrize diametro, sokiaz bultan erun, hau falta da neude pi. Horan kalkuletan da esplikazioa egoten maizu zela nozan hori akortena. Gutziko pite, pata, pu, dana barnezin, baina entzete, horrega zeroko ez da. Eta transmisioei kantena kontakizuna txura? Nik uste dute, kantan eta olako asuntuen transmisioe era bitxera jasoten dela, nire kasuen dugu nik alan zen ditzut. Bata da, kantak, ur kantak, ez da, humik lukartzeo kantak eta. Bata da, entzun de, zarretxen entzuten oso, zu baino gaztie hori kantetan ama edo hauma. Zu mizazen iztakizu, baina zu baino gaztie hori lukartzeko kantetan badu zoa zerramak, koño, ikesten duzu ez da. Adibidez, joder, hau buru jutia. Joder, kan da urkanti bertxuku Berritxu argaztio? Ez horrek barrazeri. Txikitxua zara baina, hastiko zara ondino, hastitzen ez pasarabe, ez zaitut itxiko, hola ez da. Edarrata galanta, danaleku baten, onnata beratza, katxada bilatzen, da. Horreko kantak, eta ero amak asko kantetuan, amak kantar izan, etxingarrutzen, zein barrek beti kantetuan, hortik asko. Gero haitxea nekoenik, haitxea zana, Jose Luis, haitxea zana, ikusan etxine, zenbat bertzo paper, Jesus Maria. Ontsi, lantzin bat obetu, aztena papasaretan behirita, lantzin bat obetu eta biholtze joaz dokumentazio zentrora. Antonio Zabala zan eprali bat, Laskagako mortzea izan, haibultzen baserri papel bila, da arek jasota, erundeten eba zan, eta gero ekarte ez zuen. Ondarrotra batek makina mekanografizio eta gero handaz gure liburutxuek, zertute. Da, liburu falta izla pentsatot, Santa Gernoan pasnio eta alako, esaten dugu haitxek eta tiok eta esaten dugu falta dela, ala erunde. Da, handik kanteta duzan askotan haitxeak eta haitxepe bai, eta Tio Joanek, zera gurin bizitzala eskonde horretik zapatuen baketan da, baixeko biarra itxeban zapatuen biarra eber dira zein, da gero etxegarreko pozuen garbitxut, bizarra etxin moztu, eta kantaut, bizarra mozak kantaut itxeban. Eunda bat urte da, Hernando hiltzala, eta amazketarrean behatzi buntuko eta holako entzuten, nik etxin kesiko hortxe die, holako zerak, orduan bertzu erloteko asko da asko. Transmisio izaten arien, zer da, ez da, nik uste dut gut danok ondo esikoa zela, zen egote etxin esik gaitxue, jantzi, ondo jantzi egun, garbi egun, ez dakit zer, hori danoi eziketea da, etxetia, torren zer bat da. Eta hor, detailik, zentratarako amak, guga, bena, azteiz bat urtaz, amale urtaz, bena, plazan jaizten, horrema ditxean da, azte ginen, dantzan iririk ez horretan, azte ginen, da, joder, amak etxakotu ginen,
Hola, ez da, honen txegin bizute, beraz, eskatzin norra lotzat, beraz, balsa eta zerak, pasolik, honen txegin bida, eta fandango, eta harinan, honen txegin, hola, ez da, honen txegin bizute, ikesin bizute, hola gauza bai, hori, hola gauza bai. Baina nik uste dut, transmisionian barruen, espetatiba dizela, importantienak, ez da, hau da, bihaltzetxu eskolara etxien, bihaltzetxu ikestera, da gumi ez da horraz konturetzen. Gumintzetan eskola. Nik uste dugu, nik ibiltzen egot. Hori dani pasako, nosa azten gara azpagoiletan. Nosa azten gara konturetzen eskolako ikasketak balitxo gara zeitzela askotarako ez da. Hori berandu da etortzen da. Da hori etxerek zu ikesin gozu, babe ikestakon. Akuna eta benga. Nure peukera gitxia auki ben eta hoxe nahi zeme alaben. Ez dakit nik, ez dut uste, bueno, aukera, gurasuen eziketie, eziketa esan egun formala edo eskolaku edo, izetan egiten parin toke usana, beste gerrosti gainera. Beste ezer ikestu aukera ikibela, ez topenzetan. Ez diru kontutik, ez espetatiba kontutik. Topenzetan gure gurastuek. Aitxeak ezatu baterako, gerra horrek usien, are bagitxin eskuera idazten da irakurten eta are zabaltasuna duken eta jente asko guen bertxun, haren zazokue eskueraz landuteko. Eskueraz eskeztxeko eta, bizkate eskualtzalik izan da, barzta. Gure gurasuk eta gerrostien bare biharrain eta nik uste gure gurasuen, gure generazioan gurasuen zera, helburu edo lehen helburu edo lehenengo zeregin izan zela, derrierozko gauzak mejoretia. Hasi, etxien ure sartzia, etxien argixia sartzia, etxien aporka-aporka, etxien lavadoria, ez da, zezan fregaderia eta bizkate derrierozko oinarrizko gauzak, guretzat, supuretu eusen gauzak, antzak borrokat mitzan hori. Berratxun ure garzien egin, letxea, zanalkarra hilagunte, tu pasaute sartu etxeetan tubuk, eta hori nik urte bineko zela zan. Ena, akortan detalle bateaz, baina nik urte bineko zela. Baserritxera berba ingo bale, depostxu gehin eta gure txaik jarritxe, hori zin alegin egon duzek. Hori zin alegin egon duzek, zin. Eta gero, alegin egon duzek egin eben, gure aurrekuek, baserritxuetan, baserritxu txik gehixenak, eta duzina ez beste mundukue, kortak eta baserritxik bizitzateko alegin egon duzek egin pentsatu. Amarrotera jatanak atoma porsako guzti, jatanak dala. Ez ne behitxek zertu, ez ne behitxek ordu arte eusenak. Urtine txala bat bagoitzak egin eta ondarro plazaku bat ara, eta handik kanpora jentik urtean biharrera.